Baina, zen programan gai oso indartsua daude eta beste batzu, beste alorretakoak orduan gontxe tarte hori da, Andoni ekingo dio eta tarte hori. Bai, lehenengo argitu nahi dut, makaldegikoa justu programa egiterako nahi dugea eta esaten nuna da uran agentziak aztertu egin behar dela, ezin danik egin, aztertu egin dela oso gozaz dira. Hori azteko. Eta gero, esan dizudan bezala, azken 4 urte eta 8 urteotan ikusi da bezala, guretzako pertsona da erdigunea eta pertsona da helburu. Orduan, hor, alderretik sustapen ekonomikoan eta tokiko garapenean, guk bere biziko garrantzia ematen diogu garapen agentziari, eskualdeko garapen agentziari. Hori, hurrengo urtean edo sortuko da, eta horrek emango dio izugarrizko bultzada bai enpleguari eta beste hainbat alorri. Horrekin batera, merkataritzak ere asko kezkatzen gaitu. Eta horregatikan, enpleguaren garapenerako bitartekoa jarriko ditugu eta merkataritza maila indartuko dugu. Hirigintzan, alde bateko 4 urte hauetan, irisgarritasunean aurrera pausa handi eman da. Hau da, jende asko dago gurpildun aurkian edo karroekin ibiltzen dena, eta hoien trabak saiesteko bai kalean eta bai udale eraikinetan aurrera pausoak eman dira. Eta esaterako oraintxe bertan ere udalean igogailu egiten ari dira. Horrez gain, hirigintzakin jarraituta, bai Etxeberritaseko eta bai Amakandidako garapenak bideratuko ditugu. Eta Ilarramendiko garapen industriala ere bai. Goiburu auzoan ere azken 4 urte hauetan gauzak egin ditugu eta gauzak egiten jarraituko dugu eta baita Gabriel Aresti, Galardi eta Dr. Huiziko egoerari ere emango diogu buelta bat. Gizarte zerbitzuetan, 4 urte hauetako lanari jarraipen emanez, larrialdi ekonomikoan bizidian eta arriskoan daudenentzako laguntza lerroak jarraituko dugu ematen. Adinduen bakardadea, adinduen gaia ere gai oso sensiblea da, eta adinduen bakardadea saiesteko programak ere landuko ditugu. Eguneko zentroko eraikinean hobekuntzak egiten jarraituko dugu, eta herritarren arteko elkartasun sarei emango diogu garrantzia daudenak indartuz eta berriak sortuz. Ematen dit denbora oraindikan, euskera ere gutzako gauza garrantzitsua da. Hasteko nahi dugu doako izatea, euskaraz ikastea. Udaleko euskara plana ere bere osotasunean garatu nahi dugu, eta azkenik kale erabilera sustatu eta bultzatzeko ekimenak jarriko ditugu martxan. Bai da, ez dut txanda. Bai, lehenik eta behin alde honetan batez ere lehenengo hitza zuentzako izango da. Esker mila parte hartu duzuen guzti hori gure programan. Dakizuen ez bezala programa irekia izan zen, eta parte hartzaile asko izan dugu, eta alde hartatik mila esker gure aldetik. Jan neurri zehatzak baita ere komentatzeko, gure auzoetako urbanizazioan zenbait gauzak egin nahi ditugu, hobetu nahi ditugu, adibidez Ondarreta kalean eta Extremadura kalean daudenak, eta baita ere beste auzoetan neurri zehatzak eramango ditugu. Asfaltoa, lorategiak eta garbiketa baita ere izan da gauza bat non zuek asko inziditu dezue, hiri-altzari gehiago eta parkalekuak zer esanik ez. Pantaila akustiko lotzen ditugun behin eta behin-behinetegako diputazioak jar ditzala bai nazional batean bai 15an. Argiteria puntu gehiago, baina batez ere gurik eskatzen gaituena da irisgarritasuna baita ere aurrera eramatea, eta esaten duen bezala, zuek eskatutako beste gauza errepikatu indana da txakurrak sorte ibiltzeko daitezen guneak sortzia. Eta alde hortatik gure konpromisua hartzen dugu baita ere hori aurrera eramateko. Eta Andonik esaten zuen bezalaxe, guk apostua egiten dugu baita ere turismo ekologiko eta jasangarri baten alde, eta argi dakagu eta ez duguna ulertzen da zergatik 2019an oraindik
gure baia Leizarana ez da oraindik parke naturala izendatu. Eta horren arira, apostua egingo genuke ja hori lortzeko. Eta inongo zalantzarik gabe, alkatea baldin banaiz, argi izan dezuen kontenedore grisa nahi dezuenean irekiko ahalmena izango dezuela, eta ez gaur egun, gertatzen ari zaigun bezala, bakarrik 4 aldiz ireki ahalmen hori izatea. Eta lehenik, erreplika momentu hori ez dugu ondo aprobetxatu, batez ere uste genuelako azken finean 3 alderdi nagusien artean ez daudela azpiegituren aldetik ezberdintasun asko. Nik uste udal liburutegi berria denok aurrera eraman behar dugula argi daukagu, eta horrexegatik batez ere legegintzaldi honetan bilerasko egin ditugu denon artean, mugikortasuna eta aparkalekua, kiroldegian dituin behar dela nik gure ustez baita ere, eta gazteriari inongo zalantzarik gabe baita ere erantzun bat eman bat diogu. Ezin duguna da astebururo gure gazteek beste herri batera joatea. Mila esker. Vale, eskerrik asko. Gu aurkeztuko dizuedan proiektuetako bat, proposamenetako bat da, egunero Andoaitar guztiok jasaten dugun arazo bat. Trafiko pilaketak. Bazkardo inguru hortako trafiko pilaketak. Trafiko pilaketa horiek A15 Urumeako autobia N batekin lotzen den puntu horretan egiten dira, goiz, atxalde eta ia momentu oro. A15 Urumeako autobia hori egin zenean, hor jarraipeneko beste proiektu bat bazegoen, non pasatzen zuen errepideak Belkoain mendia, puntatik punta tunel baten bitartez. Proiektu horrek 120.000 euro balio zituen, momentu hartan ezin zan aurrea eman, eta gaur egun ez dara ezin da aurrea eman. Udaletxetik ez da inolako irtenbiderik bilatu trafiko pilaketa horien inguruan, eta guk beste proposamen bat daukagu. Gure proposamena da, airetik doan biadukto bat, non trafiko pilaketa horiek kendu desagertu egingo dira, eta biadukto horrek ikastolako pareko kurba horretan ere, kurba hori modifikatu egingo du. Hoi da gure alternatiba nahiko errealista da, 25 milioi euroko proiektu bat da, eta proiektu hori bidegik finantziatuko luke bere osotasunean. Orduan, udalarentzat koste zero izango luke. Beste proiektuetako bat, Amakandida eta Etxeberrieta auzoetako regenerazioa da. Momentu honetan, Andoainen badirudi bizigarela bi nivel ezberdinetan. Segun ze auzon bizizaren, bizikalitatea bermatuagoa daukazu, bestetan baino, eta azpiegiturak ere ezberdina dira. Guk nahi dugu dena parekatu, Andoain guztia paretsu izatea. Horregatik, etxebizitzen garapena bultzatuko dugu, alkile sozialeko etxebizitzak eraiki daitezen bultzada emango diogu, eta plan generalari irtenbidea emango diogu. Orain arte, EH Bilduk ez dio plan generalari inolako irtenbideetik eman. Ikusi du plan generala amenaza bat bezala, eta ez, da dokumentu bizi bat, moldatu beharrekoa, moldatu behar danen, eta guk ere hitza ematen dugu, moldatu behar da, hala egingo dugula, baino idazten jarraitzen dena eta garatu beharreko dokumentu bat da. Beste aldetik ere, esan, herri barruko trafikoaren azterketa egingo dugula, oinezkoei lehentasuna emanez.